Azkenian proiektu honen helburua izan Euskal Herriko eta Kolombian arteko harreman bat itea dantzak erabiliz edo eta orduan ba proiektua izan haiei guk Euskal Herriko dantzaren bat erakustea eta haiek Kolombiako dantzaren bat erakustea. Bueno, nos hemos aprendido los números en euskera del 1 al 3. Aquí pudimos ver las danzas, pudimos ver la música. Muy bien, de momento muy enriquecedor. Y ha sido muy emotivo para mí, me he sentido pues diferente. Ba, beti da aberasgarria beste kulturekin harremanak egitea eta ba, azkenean polita izan da.